Irulegei euskara taldekoa gara, eta bueno, beti bezala, beste urteetan bezala, euskararen erastean gaude, eta ia betiko egitaragua egin dugu. Pailazoak, antzerkia. Aurten bi gauza berri ekarri ditugu, gure Ibarreko euskararen astera. Alde batetik larunbateko kontzertuak, ja hasi ginen iaz pixka bat larunbatari indarra ematen, elektrotxarangarekin eta baina aurten erabaki dugu finkatzea gazte egun bat bezala edo, eta horretarako hainbat kontzertuek ekarri ditugu. Kontzertuak estilo ezberdinetakoak izatea nahi izan dugu, hip-hopko bat dago, rock mex beste bat, ska beste bat, eta denak gazteak dira, eta nahiko salseroak nik uste. Eta horren ostean izango dugu afari autogestionatua. Bigarren gauza berria barra da. Jakingo duzuen moduan, sortu berri da gure Ibarrean joaldun talde bat, eta ekipazioa erosteko dirua behar dute. Hortaz, barraren funtzioa bi izango dira. Alde batetikan finantzaketaren dirua lortzea, eta bestetikan larunbata eta igandeari giro gehiago ematea edo. Ziran dianak, gero joaldunak, dantzariak, artisagoak, eta eskultura motosarrarekin. Han kalea girotzeko eta gero, herri bazkaria eta gero arratsaldean talde bat etorriko da animatzeko abestiarekin. Eta, hau izango da iganderako egitaragua. Espero dut ondo pasatu izana eta espero dut ere hurrengo urtean jende gehiago ekartzea, zuek etortzea, eta horrena denon artean euskara sustatzea pixka bat eta primeran pasatzea.
Eskuetan daude hitz guztiak. Eskuetan. Bihotza eskuetan. Gure esku dago mundu bizi-bizi bat. Bizi-bizi bat. Bizitza eskuetan. Kaixo egunon, Mikel Lasarte naiz eta egur lanak egiten ditut, eskultura hain zuzen ere, motozerra ezberdinak erabiliz. Gaur ekarri ditut hemen lan batzuk erakusteko, mota ezberdinetako lanak dira, eta jarraian egingo dut erakustaldia motozerrarekin, eta bi enbor zatietatik saiatuko naiz figura batzuk sortzen, eskultura batzuk sortzen. Eta, lanbidez Ilundaingo baserri eskolan aritzen naiz eta gauza guzti hauek denbora librean egiten ditut.